Biodibertsitatea eta ingurumena ardatz hartuta eta hiritarrak informatzeko asmoarekin, Eibarko Udalak martxan jarri du sentsibilizazio kanpaina bat. Horrela, gai hauen inguruko ikusentzunezko materiala zabalduko du ekainean eta uztailean zehar, udal web orrian sortutako berezko atalean. Jon Iraola, hirigintza eta ingurumen zinegotziak aurreratu ditu kanpainaren xehetasunak ekainaren 5ean, hain zuzen ere, nazioarteko ingurumen egunean eskainitako prentsaurrekoan. A día de hoy los datos nos dicen que para poder satisfacer la demanda de los seres humanos necesitamos 1,6 planetas y eso lo que supone es que puede llegar un momento en el que la pérdida de la biodiversidad que estamos generando ponga en riesgo nuestro sistema de salud, como ya lo podemos ver, por ejemplo, con el COVID o incluso también el sistema alimentario, ¿no?, a nivel mundial. Por eso es importante el Día Mundial del Medio Ambiente dedicado a la biodiversidad y por eso desde el Ayuntamiento nos vamos a enfocar en este tema. Udal web orrian ekainean eta uztailean zehar zabalduko diren 6 bideo dira guztira. Ardatz nagusia biodibertsitatea izango da, bideoek elkarrizketa formatoa izango dute eta 6 adituen hitzak jasoko dituzte. Lore Arakistain kazetari ibartarra arduratuko da elkarrizketak egiteaz eta lana koordinatzeaz. Elkarrizketatuak oso interesgarria dira, badugu definituta gutxi gora bera elkarrizketan nondi joango diran, bakoitza bada espezialista bere arloan, baina ez du jardungo bakarrik marko teoriko horretatik, lotuko dugu gaur egungo egoerarekin, bizi dugunakin nola bizi garen, eta baita ere Eibartik. Hau da, geologiaz eta geodibertsitateaz arituko da adibidez Asier Hilario, bera badakizue Flixeko zuzendari zientifikoa da, baina Eibarko geologiaz ere hitz egingo dezu, eta horrela gainerako gonbidatuak ere, ez? Urdin Elortzak ere Eibarko ibilbideez hitz egingo digu, eta ezagutza global hori, zientziak ematen duen ezagutza globalari gurera, herrira eta gaur egungo egoera honetara ekartzen ahalegituko gara. Lehen bideoa ekainaren 15etik aurrera ikusi ahal izango da. Asier Sarasoa biologo ibartarra izango da protagonista eta Eibar inguruko txoriak tituloa izango du. Hurrengo elkarrizketan, ekainaren 22an zabalduko dena, Miren Begoña Urrutia biologian doktoreak eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak hitz egingo du animalien egokitzapenak 600 milioi urtez lelopean. Hirugarren bideoaren tituloa, Gipuzkoako ibilbide homologatuen sarea izango da. Ekainaren 29tik aurrera ikusi ahal izango den elkarrizketa honen protagonista, Urdin Elortza Gipuzkoako Mendizale Federazioko ingurumen eta mendi ibilbideen teknikaria izango da. Uztailaren 6an, Agurtzane Etxaniz DPMNeko zuzendari orokorraren txanda helduko da eta bere elkarrizketaren izena baserritarrak gure ingurumenaren zaintzaile izango da. Asier Hilario geologian doktoreak eta Euskal Kosta UNESCOren Geoparke Mundialaren zuzendari zientzialariak eskainitako elkarrizketa uztailaren 13an zabalduko da, geodibertsitatea, naturaren atzean izenarekin. Azken bideoak, uztailaren 20an ikusi ahal izango denak, krisi sozioekologikoaren islaren aurrean titulua izango du. Kasu honetan, Arakistainek Unai Pascual Ikerbasque irakaslea eta Bernako Unibertsitateko ikerlaria elkarrizketatuko du. Bestalde, udalaren Instagrameko kontuan 30 segundo inguruko iraupeneko 8 bideo ikusi ahal izango dira astero uztailaren 30 arte. Eibarko inguruetan aurki ditzakegun bioadierazleei buruzko informazioa eskainiko dute.